Bueno, zer da hau? Heldu gara, hemen hau. Haupa, hemen gauz, Fonten Lebeken, ez da itola nahoskatzen da, Belgikan, da gaur hemen Bavariako dashball thrash metal talde handia ikusteko gera daukogu. Oindala urte bat egon ziren Bilbon, dan ikusteko gera aukin nendun, bai ezin gehiago itxoen da onarte etorri gara gaur.